Jon Lazkano, Laboral Kutxa taldeko kirol zuzendaria, aurtengo denboraldia errepasatzen ari gara talde guztiekin, eta nola ez zuekin ere errepasatzen ari genuen nola jundan zuen denboraldia. Orokorrean ze sentsazioekin gatu zarete? Bueno, kontuan hartu behar dugu, 19 txirrindulari ginela urte hasieran eta 19 horietatik 9 berriak, ez? Gainera 9 berri horietatik 8 juvenil mailatik pasatutako txirrindulariak ziren, beraz talde benetan oso gazte izan dugu eta beraiekin lantze izan da helburu nagusia, ez? Lasterketak irabaztea sekula ez da izan helburu nagusiena, baizik eta formakuntza eta pausuz pausu aurrera joatea. Eta nik uste temporaldia nahiko positibo izan dela eta gustatuko litzaizuke ahalik eta hobekin amaitzea gaurkoan. Garaipen politak lortu dituzue, batez ere hasiera partean Euskaldun txapelketan Ekoitzekin eta Xabirekin hainbat garaipen Euskal Herrian politak izan ziren. Bai, hori da, ez? Azkenean garaipenak denori gustatzen zaizkigu, ez? Esan duten bezala ez da helburu nagusina, baina bai da sari polit bat beti ere lanean jarraitzeko eta hortaz aparte azpimarratzea nahiko nuke Italian egindako esperientzia, ez? Bai klasiken arloan egin genuena eta bai Giroan ere bai, nik uste oso positibo izan dela taldearentzat, horrelako esperientzia bat bereintzat eskaintzea eta talde bezala eta proiektu bezala oso interesgarria izan da. Zuk esan bezala taldea pixkanaka hazten ari da eta baita ere nazioarteko esperientzia bilatzen du, adibidez aurten Italian, zuk esan duzun bezala, ez? Helburu hori da pixkanaka nazioartekotzea. Bai, azkenean Euskaldun eta lehendakatiko txapelketa oso erosoa da guretzako, etxean daudelako eta garrantzitsuak dira, baina konturatzen gara azkenean bere limitazioak ere baditula, ez, formakuntzaren arloan. Orduan gustatzen zaigu beti ere aldan heinean kanpora ateratzea, esperientzia berri batzuk gehitzea eta horrekin batera ikaskuntza prozesuan jarraitzea. Nesken kasuan esan zenigun hurrengo urteetara begira asko hasi nahi zarete, hurrengo urteetara begira mutilen kasuan zein da helburua? Mutilen klasuan nahiko berdintsu jarraitzeko ideakin gabiltza, ez? Azkenean, Euskaltel, Euskadiren arrobi bezala funtzionatzen dugu eta idea horrekin jarraitzea pentsatzen dugu eta esan bazala, idea nahiko antzerako izango da. Iker Beintegi, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia denboraldia amaitzen ari garen honetan, jakin nahi genuen, zen buruz zaizuen denboraldia? Denboraldia ondo, ez? Azkenean urte luze izan da, egutegi nahiko ona eta bete izan dugu, ez? Kanporatatzeko aukera izan dugu, gero hemen lasterketa asko berreskuratu dira ere eta taldea ondo generalen. Nazioarteko esperientzia handia izan dezue, bai Laboral Kutxarekin, adibidez Italiako Giroa korritzen, eta baita ere Euskaltelekin ibiltzeko aukera izan dezu estrategier moduan, ez? Bai, hori da, ez azkenen taldeak aukera asko eman dizkigu aurten atatzeko, ni Italiako Giroan eta Euskaltelekin Noruegako Arctic Racen egon nintzen, baita ere taldea Italian klasika batzuk egin zirun, eta azkenean oso esperientzia aberasgarriak, ez, etorkizunera begira, azkenean talde hau formazio talde bat da, ez, eta formazio hortan jarraitzeko aukera polita. Talde bezala esperientzia ona, baina pertsonalki ere lan bikainen zu denboraldian zehar. Ikusi zaitugu irabazten, baita ere Iturmenin, etxean, baina hortaz gain beti lasterketa mugitzen, lasterketa aurrean ibiltzen zaren horietakoa da, abilezi berezea kasu horretako. Bai, ez hori da, azkenean bigarren urtea kategorian, urteaz genuen nahi bezala hasi eskumuturreko frakturarekin, baina gero urtea nahiko ondo joan da ez, lasterketa politak egiten, garaipena lortzen, baita ere esan dut bezala taldearentzat lan egiten, lasterketa mugitzen eta nire estiloan korritzen beriziki. Eta hurrengo denboraldiari begira, zer beherez deituta zaude hurrengo urtean aukera izateko Euskaltelen, oraindik ere ez dakigu, zuk bai, baina ikusi behar dugu, ez espektatiba dauzkazu hurrengo urterako. Urte bezala pausoak ematen jarraitzea, progresatzen jarraitzea eta alden temporadiko beren egin alizatea. Xabi Berasategui, Laboral Kutxa taldeko txirrindularia eta esan genezake, aurtengo denboraldian nabarmenduenetakoa izan zarela Euskal Tropelean, Euskaldun txapelketa irabazi duzu, baita ere hainbat lasterketa, Euskaldun txapelketan eta lehendakari txapelketan, baita ere Altzarrian ere, Madrilgo itzulian irabazi zenun, eta orokorrean denboraldi oso ona egin duzu eta horren bestez lortu duzu ametsa betetzea eta hurrengo urtean profesionaletan aritzea Euskaltel Euskadirekin. Orokorrean, imaginatzet, urte ona izan dela zuretzat, ez? Bai, hori da. Pozik atean denboraldikin, helburu izan hasieratik maila ona ematea eta lehenengo karrera irabaztea lortu nuen, postunak jarraien lortuz eta motivazioekin eta konfiantza hartuta temporada erreza egiten da. Egia da udaberrian oso ondo ibili zinatela, Euskaldun txapelketan garaipen lortuta zurekin, Ekoitzekin, baita ere Ikerrekin, baina gero ere egia da
uda pixkat zailagoa egin zaizuela, eta nahiz eta garaipenak lortu, zurekin Madrilen adibidez, pixkat zailagoa eta luzeagoa egin zaizuela, ez? Bai, azkenen karrera asko korritu ditugu, aste bukararo karrera korritzen egon gara, eta pixkat bai zaigula luzea igual, baina ondo bai bukatzen, justunakin eta azkenak atope. Urren urtean, kolorera gainera pasako zera, ametsa beteta, ze espero dezu? Bueno, urte diferentea, maila osko egongo da hangoran, eta lehenengo urte hortan ikastea eta aldan itxura bena. Sorte hon. Bai.